gure lana pixka dabe bai akzesibilitatea lantzea eta ikusi egun nola zegoen esparru bat, esparru oso polita gainera eta zen eraztun berdea eta nola horren geneukan gure zailtasunak disfrutatzeko. Ikusi genuen edo entzun genuen aterako zela iniziatiba hau hobetuz eta azkenean zen nola bosketa popularra edo orduan pentsau genuen ba, proiektu ona zela edo polita zela ba, orkesteko. Orkesta pixkat asuntoa zen biztaleria ikusteko nola ona zela guretzako beharrezkoa zela gozatzeko eraztun berdea, baina azkenean proiektu bat zen zerbait oso ona biztanleri guztientzat, gure Gasteizentzat. Uste dugu azkenean prozesu hau, parte hartzeko prozesuak, dira, oso beharrezkoak, oso politak, eta azkenean ez gara edo ez gaude bakarrik ikusteko nola beste batzuk egiten dute politika. Azkenean guztiok egin behar dugu politika. Eta politika da, hau, gauza honak biztanlerientzako, hirientzako proposatzea, sustatzea, bultzatzea eta parte hartzea.